labarrean nahi bueltatu, eta, bueno, nahi nizun aipatu kantu bat dala Aranburu, izan dela EP-aren lehen singela, eta nik lotzen nuan nire uzkitzerekin batera egin zenun hitzaldi batekin. Eta hitzaldi hori izan, saiatu nahiz hemen pizten, baina ez dut lortzen ez da nire telefonoa, orduan, hola, bale. Egin zen orain etorkizun izeneko jardunaldietan, zan erresistentzia zan gaia, ez? Eta orduan zuei jarri zituzten gai nagusia jardunaldi guztiena zan erresistentzia, eta zuei jarri zituzten gai konkretua zan maskulinitatea. Eta June Fernandezek aurkeztu zintuzten, eta berak esan zuen, eta uste nik ere espero nuala, hitz egingo zenutela maskulinidades normatiboari buruz, edo marikatik, edo travestitik, edo, bueno, X. Baina ez zenuten hori egin, eta egin zenuten izan zen antzeratu maskulinidade cis-hetero bat, ez? Eta gogoratzen ez, okerrez banez, bintzat horitzapenan dakatena esaten zenutena zen guk akzeso eduki dugu egon gera inguru horietan, ez? Entzun ditugu izketan, WhatsApp talde horietan egon gera, eta pixkat egingo dugu horren laburpen moduko bat izan zen oso divertigarria, eta uste oso deserosoa jende asko nentzako espazio hortan, eta lo cual, bien. Eta Aranburu entzun nuanean, dala, bueno, nire oso kantu fabo bat, ditu esaldi zer esan bikain batzuk. Lotu nuen asko proposamen horrekin, eta bai, oso divertigarri utzi zait, bueno, ez dakit, pasibo-agresibo ez da genero bat, oraindik ezin izan izan zure kontzertu batera, baina juten izen baten hori izango da oso fuerte garrasi egin gueten esaldietako bat. Zein barne produktu gordinaren balioa, patitis gabeko lurren desioa, arrakasta arroputz, depresiboa, agresibo pasibo ez da genero bat. Ez, pixkat, kantu honen inguruan, gainera Aranburu, eske, abizen bada, edozein izan liteke Aranburu, baina aldi berean da, ez dakit, hain ondo afinatu da, ez dakit. Bai, que guai joatzen dut, ilo txatuta, no, eskerrik asko. Bai, bitu, hitzaldi hori bakarrik egin genuen, eta ke pena, porque ustete guai gero idatzita jasota geratzen zen, ez? Bai, idatzi genuen, idatzita publikatu bai, baina ez dago oso, oza, da, nik uste argitalpen bat bastante lokala. Hori da, bai, baina egia da zegoen nintzen goatzen. Bai, alde batetik, berriz ere desbinkulatzeko marika izatea gizontasunetik, baina hau, beste bate bada, orain labar, disoziazio maila hau. Eta Aranbururena, claro, berez ideia etorrez zitzaidan, bueno, trap perkusioki ezakeen abesti bat da, hau ez dut esan Kilikirekin egin dute bigarren EPA, eta hortxe jarretzegu. Rozare egiten. Eta arun, pues justo hau egin genunean, de hecho, sortu ditugu gero epean dauden bezala jarraian, eta habla, pues, trap perkusioa edo trap estetikan sartu daiteken ez, como jugoiago iruditzen zitzaidan. Jugoi itzareke bumerro baten jugoia ez zen nahi. Baina jugoia da egin. El txiringito nola... Jolastiagoa, Jolastiagoa, totalmente, jolastiagoa. Ba, Aranburu eta igual hau da guztiz Donostiar eta Gipuzkoarra baina futbolariagatik. Igual de repente ez da Gipuzkoarra Aranburu baina realean jolasten zuen. Bale, ezakit. Baina realean jolasten zuen. Da como oso Gipuzkoartasun oso konkretu bat esango nuke. Bale, te imagino zoin igual etzela Gipuzkoarra. Bai, ni beti irudikatu izan dut Aranburu futbolaria. Aranburu futbolariagatik. Bai, egon zen oso momentu polita pare bat lagune galdu ziatela, ea historia zen, ea Aranburuk neri idatzi zian, ez eta amalez ezin dut hori esan, una pena. Guruko ditzak esatea batean Aranburuk idatzi ziala behin eta hortik atera zela historia, baina ez, da pertsona horren idoloa Aranburu dela. Bai, eta ez dakit gustatzen zitzaidan ematea behintzat letrei aurrekoan eman ez nien dinamismo bat. Zen aurrekoak bai ikusten nun igual batzutan letrak izan zitezkela barroko egiak,
eta barrokismoa, pues, alde. Baina... Clean lookaren kontra. Totalmente, clean lookaren kontra, rokoko antifascista da, ezakit. Eta bai, letra hori esan unu. Sin más, egitera nijoa hitzezko performance bat honen inguruan. Igual nien historia bada, igual ez dakit, lehenu jasan dizuetea denero ez, baina hemen ez dut esango. Eta hori, pues, adibidez, agresibo-pasibo, eta aldatzea, pues, pasibo-agresibotik agresiboa eta pasiboa penetratua den sujeto horren bueltan eza genero bat. Eta hau da, bibentzia daukaguna batez ere sexu genero disidente asko, edo bintzate feminitatera trantsizio edo detransizio bat egin dugun gorputz askoren praktika bat, batez ere ligatzeko plataformetan eta Grinderren batez ere. Dela beti oso ezkutukoa, oso agresiboa, eta benetan ez da ligatzeko aplikazioen eta Grinderren kontrako ez ere, faltatzena da gainera orain kriminalizazio bat basatzea aplikazio hoiekiko, orduan benetan ez dela hori. Baina bai, naiz eta guk egiten dugun aldarria praktika sexualarena, diot. Horrek ez esan nahi, zehatzak izan margerala ere bai, edo zehaztasun edo zorroztasun gehiagorekin irakurri guri hor pasatzen zaizkigun gauza batzuk, ez? Eta pues, beti dira dualidade horretan, ezkutuko perfilak, ezkonduta daudena asko, eta ez ezer pasatzen batzuetan ezkutuan egoteagatik. Eta ulertu dezakegu eta gainera konplejizatu dezakegu hori. Da, ezkutuan egoteko horrek eta anonimotasun horrek indarkeria bat aplikatzeko ematen den sarbidea, ez? Eta hortik da kritika. Pues sin más, baldin badago zen arrematu oraintxe bertan armairuan dagoena, jazta, tampoco pasa nada, jazta. Probatu eta gero hartu erabakiak, ez? Edo mazterik, berdin zait. Baina ez aprobetxatu gainera sarbide bat eukitzeko batzuekiko indarkeria aplikatu alizatera. Horun zen, pixkat hoien kontrako manifestu esango berlotzen orain Lemebelen poemarikin, ez? Bai, nahet aprobetxatu kantu horren beste esaldi bat esateko dala amets badezu esan altuan, nire ukabila zure ipurde barruan. Horretzeko armairuan dauden hoiei, edo zen generotakoak, nire mezua gaur. Bueno, izten joan aurretik azken galdera bat nahi dizut egin, eta badakit nahi nizula egin, baina... bai, hori da, bildotxa da... Igual epeko nire kantu favoritoa esango nuke, kanturi regatu nireena, por lo que sea hori da gehien gustatzen zaidana, baina, bueno, egia esan epe guztia supergomendagarria entzun zazue. Edo, bueno, gonbidapen bat behintzat entzuteko. Eta bildotxan, badago lerro bat oso hola pixka bat oharkabean edo pasa izan zaidana, eta bendela gutxentzun egin zala, fejatu nintzen hiltzatuta geratu ditean, eta zan ez dago herrimarik igual dit. Eta horrek eraman zian, ikusi nuan zure reel batera, esan horreko Euskadi Errateko elkarrizketa bat zala, hori dela jaile bete batzuk, eta horrek pixkatitze egite zenun gain konpentsazioari buruz, ez nola, ez dakitola esaten zenun, baina, bueno, niko gondakatena disidentziei edo ez, normarekin hainbat modutara bat egiten ez duen jendeari eskatzen zaion, ez, ona baino hobea izan behar horri, eta hori ematen da, zabalkuntza ardatz pilo batetan eta interseksionalki ere bai, ez? Eta, bueno, pixka etorritze egiten zen konpentsazio horri buruz, gain konpentsazio horri buruz. Eta justo honetan iruditzen zitzaidan, esaldi txiki honek, beste, ematezula baita ere beste zera bat, baimenduko diot nire buruari hau gola egiten, eta lotzen da niretzat baita ere esan dezun guztiakin oholtzaratzearen inguruan, ez? Eta errespetu bat musika egiteko modu normatiboago bati edo onarpen sozial bat daukanago bati, baina gurea ere, nik ere proposamena egingo dut, ez? Eta, bueno, pixkat horri buruzea gain konpentsazioaren kontua zen guzti joan, eta ea esaldi txiki hori, ez? Oso kantu divertigarria dana bestalde, iruditzen zait. Bai, eskerrik asko, Danele, porque ez inor galdetu, sino edez asko erreparatu esaldi horri, eta da
Ez que justo horregatik, esan dezunagatik, osea, Bai. zen, Ez que nez gogoratzen aurreko esaldiak zein dian egia esan da. bai, hori dijoa aurretik, ez dago horren bueno, horren arretikoan ez goatzen letra, ez baita zeratik kantatzen. Ez, baina eske nik uste dela, igual bintzen Da horren aurretik, gaizki maitatukoek mereziote duten, zalantza sekula pasakote den, beldurren loratzan, pringatu galanta, imaginatzean izurekin dantzan, eta zer berdin zait, ez dago rimarik, igual dit. Bitiko abezedario esatean bezala, ez dakidala esatizten bakarrena den, K, ez baita giren A, B, C, D, Bai. bueno, horixe. Ba, Baina eske, a ber, kantatu ez zati, eske ezin da aguantau kantu hau, osea, amo absolutamente. bai, lehenengo esatean, abesti ontako soinuak hartu direla referentzia moduan Puerto Ricotik egiten diren eta egiten duten artista eta soinu ezberdinena. Eta gero, karo, Pirueta Mortala zela, horren aurretik atera nuen abesti bat zen, gauza da superreala, pasatzen zaigun askori, dela desira zirkuitoetan ez gera existitzen asko, eta gainera feminitate hau edo feminitateari hurbiltzeko modu hauek ez dira desiratzen ere ez gay zirkuitoetan dituko diogu, edo inkluso marika zirkuitoetan, baina aldi berean gure arteko erotika ere oso zaila da, porque gure artean guretzat somos hermanas. Ez que oso komplejoa da, hau beste podcast baterako ematen duen gai bat da, eta hau askotan hitz egin dugu. Nire asko fascinatzen, osea, gai hau beti siempre mea... Claro, orduan, zeintzuk dira gure desira zirkuitoak ez badira chaserrak? Ja. Osea, hori zen, behintzat inspirazioa abestiarena, ez? Ez gaituzte desiratzen ez gehiek, ez marikek, baina gero gure artean ere gizontasunarekiko desira batzuk ditugu, autokritika bezala, ez? Baina gero aldi berean, proiektatu barritugu gure desirak ere beste gorputz batzuetara. Aldi berean, kontra esan hortatik, nik ulertzetik nire kideak hermanas. Orduan, bakarrik txeiserrekin daukagu aksesua gure erotikara? Komo debate hau, ez? Eta orduan, bueno, Pirueta Mortala zen, ez gaitu ina horte segiratzen, gaixoak gu. Dela superreala, baina, bueno. Eta horren pixkat, komertxazio ontatik hauatzen naiz Mijorekin hitz egiten nula, eta hortik hasi nintzela pentsatzen hau. Nola hartu ere agentzia aldarrikatzeko gu erotikarako sarbidea daukagun sujetu bezala, erotika publiko bat auki dezakegun sujetu bezala, eta publikoa diot ez publikoki follatuko degulako, baizik eta ez aplikazioen anonimotasun eta ezkutuen horretatik ere pasa daitekelako gure erotika, algaitu zelako desiratu lotxari gabe batzuek, zen gu desiratzen gaituen edonoria bihurtzen da batean, ez dakit, morboso bat, ez? Bai, fetitxista bat, eta jazta, hori edo fetitxista bat, guztiz. Eta orduan, da, Pirueta Mortalaren kontestu hau da, eta erreala da, baina nola egin abesti bat guk ere agentzia bat hartzeko. Eta erekentzeko pixua. Eta horregatik, nintzen egiten eta esan un, ez dakar rimarik, orduan rimatuko, eta ez dago rimarik, igual dit. Eta orduan da, berdin zait eta igual dit berdina dira, orduan berdin zait, ez dago rimarik, eta rima izango da, igual dit, dela berdin zaiten berdina. Eta alaxe utzi nuen. Eta gero bukaeran ere pixkat, nahi nuen, hola, como arindu, pues esaten un jan muturra eta listo. Baina gero politero itzitzaidan ere bai, Mikel Laboaren letra sartzea. Bai, zure bihotza enea ingura, Mikel Laboaren letra nahiko famatua da. Eta orduan guzti horretan, eta ahots pitxeatuarekin, eta Sasha nire gainean, jo que se, ipurdia jartzen estenateki gainean, eta Laboaren letra bat esatea, no se, boro bila erutu zaidan momentu horretan. Eta alaxatera zen. Oso borobila, bai. Temazo bat esan dago oso prest jarri biezadaten gauiz kantu hori, Total. A ber, bada garaia. Que bien. Bueno, Iñi, izten jungo gara oso gustora dago naiz. Eta eskerrik asko konpartitu dezen guztiagatik, eskerrik asko hemen dagoen jendeagatik ere bai. Eta bueno, azkenengo galdera elkarrizketa ixteko da hiltzatzera bueltatuko gara Pedro Lemebelera. Nori hiltzatuko zenioke Pedro Lemebelen Hablo por mi diferencia? Hiltzatuko nioke
epika ezkertiar eta radikalidadearen pertzepzioa oraindik modu oso maskulinizatuan eta oso modu txurian irakurtzen duten, eta ez bakarrik irakurri, baizik eta beste proposamen batzuk egonda horrela ez irakurtzeko, horrela irakurtzea eta horrela proiektatzea eta kalean jartzea eta espazio publikoan jartzea erabakitzen duten horiei. Ondo hiltzatua. Eskerrik asko Iñu, Renate. Zuri ganen, que bien, un placer.